ikusentzuleak egunon. Hiruigandez iparaldetik zabalduko dizuegu meza saindua. Eta oraikoan Haltsu herritik. Lapurdin gaude hemen hobeki egan, Ustaritze eta Kanbo artean Errobi ibai ertzean. Baionatik 15 kilometretan dago Haltsu eta 550 biztanle dituen herri tipiunek Kanborekin batean Larresuo, Jatsu eta Azparne dauzka auzo herriak. Eta horiek guziak Ursuia mendiaren zolan. Unen historioaren kondatzea balio du labur badalabur. Haltsu 16. mendea arte Larresoroko parrokiaren barne zen. Eta elizkizun guzientzat Altsuarrak Larresorat joiteko Errobi ur handia pasatu behar zuten. Nola zubirik ez zegoen, barkuz behar zen ibili, eta urak ateratzen zirenean, ezinezkoa zen edo bedenen arrisko handiak hartzen ziren. Eta maleruski 1906an gertatu zen ez behar. Ualde izeneko etxeko jaunak alaba bat bazuen, Errobi uretan ito zena, azken sakramenduak ukangabe, Larresoroko mezara joan zelarik. Zin egin zuen horako malurrik gerta ez edin, kapela bat eraikiko zuela bere lurretan, Andra Mariaren gerizapean. Baionako apezpikoak, Monseigneur Bertrand de Laetek, baimena eman zioten ualdeko jaunandere hori, arrozoen horiek azpimarratuz. Haltsun hainiz dira bataiorik gabe, eta nola jaunerretorak eta bikarioak landier handietan ibiltzen diren, Haltsurat etortzen direnean sakramenduen emaiteko, onartzen dugu Haltsun Elizabat eraikia izan dadin. Sartzen nagusian, giltzarriak urtea erakusten duen bezala, 1410an. Urte berean hilegia benedikatua izan zen. Ualdea beti ageri da, Altsurat heltzean, trenbide hegian, elizatik hurbil. Dorre karratu baten itxura du, arkuko ate nagusi batekin. Kapela tipi baten itxura zuen elizak, baina emeki handitu zuten, lehenik kalustrape bat eraikiz, eta kontra erreformako aginduak segituz, erretaula eder bat emanez. Erretaula honek erakusten dauku ere, nola lurretik goiti zerura doan mugimendua gizon emazte bakotxari egina zaion deia dela. Lurruntako biziak betireko bizian daukala helmuga, eta denbora berean betireko bizia orairanik emana zaukula. Begira dezogun urbiletik. Tabernaklearen aldean 4 tauladetan Mariaren bizia agertzen duten itxurak ditu. Elisabetekin elgarretaratzea, aingeruaren agerraldia, zerura taltsatzea, eta erregina koronaz jauztea. Korago Jondoni Petri alde batetik, eta Paulo bestetik. Eta azkenik gain-gainean Pieta itxurako zizelketa bat. Tipia eta xumia izanagatik, erretaula hau erakaspenez aberatsa dela ohartzen gira. Eskoleriko elizetan bezala hemen ere galeriak eraiki ziren haundituz joan zen jendetzearen kokatzeko. Bukatzeko eskoleriko hainbat lekutan bezala, suntsitzetik salbatu izan diren hilari borobilak edo laburuak aukitzen dira hemen. Baina goazen demorarik galdu gabe mezaren segitzera. Gaurkoan Salvatore parrokiako 2 ikastetxek parte hartzen dutela, alde batetik Altsuko Moriz Arrieteskola eta bestetik Ustaritzeko San Frantses Xabierreko ikasleak. Batzarburu Jean-Michel Barnetx dugula oraikoan eta Landar jauna organoan, Dantza Iglesias pianoan, Silvi Bidegain klarinetean eta Elodi Bidegain flautan. egin dezagun otoitz. Haltsutik zabaldu dauzuegun meza. Haur prodigoaren gisa gu ere itzul gaitezen aitaren etxerat. Gure zaidago, besoak zabalik. Pasa igande goxo bat eta heldu den igande arte